Gaurkoan kolaboratzaile bat dugu gurekin, Julen Linazasoro, teknologia berrietan aditua da, eta gaurkoan pertsonei ezberdinetaz hitz egingo dugu WhatsAppen aurkitu ditzazkegunak, ez da? Hori da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, ikasturte berri bat hasi dugu. Bai. Eta zer moduz nola prestatzen ari zara? Bueno, ari gara kurtso desberdinak prestatzen, hasi dugu formakuntza bat bakarrik ziberjazarpenari buruz. Aurreko urtean egiten genuen ziberjazarpenari buruz, aurten hasi dugu bakarrik ziberjazarpenari buruz. Orduan aurten ere heziketa digitala eta zibersegurtasunaz gain, ziberjazarpenaren inguruan egiten ditugu formakuntzak gazteekin, aurrekin eta helduekin. Bai, bullyinga eta Hori da, baino ez bakarrik bullyinga gazte jasaten dutena, baizik eta helduek ere jasan dezaketena interneten. Ze badaude heldu asko ere ziberjazarpena jasatzen dutena. Badaude jende asko irainak, mehatxuak, etengabe jasotzen dituztenak, edo kontuak hackeatzen dizkietenak, edo horrela denbora asko ibiltzen dena. Eta zer da irakasten dena? Irakasten dugu zer den ziberjazarpena eta nola ematen den, ez da bakarrik mehatxuak eta irainak, badaude modu asko ziberjazarpena egiteko, adibidez WhatsAppen taldeetan, mundu guztiak zehoz esaten duenean jendeak erantzuten du, baina pertsona batek hitz egiten duenean inork ez du erantzuten. Orduan hori ere ziberjazarpena edo eraso mota bat da. Ez da hain zuzena, baina horrek ere mintzen du. Edo baita ere norbaiten kontua hackeatzea ziberjazarpena da, norbaiten argazkia etengabe igotzea interneta edo sare sozialetara bere baimena gabe, norbait beste pertsona bat zarela esatea informazioa jasotzeko, eta gero informazio hori besteen kontra erabiltzea, edo interneten informazioa bilatzea besteak humilatzeko, edo horrelako erasoak ere asko ematen. Inkesta bat sortzea interneten norbaiten inguruan, eta mundu guztiak komentatzea horren inguruan. Bai, azkenean norbait nahitaz erasotzea ez edo mintzea. Hori da, nahitaz eta gainera ez egun batean forma puntual batean, baizik eta denboran zehar. Eta orduan identifikatzeko baliabideak eskaintzen dituzu. Hori da, eta baita ere babesteko, eta baita ere egiteko. Zuk hori ikusten badezu, zer egin dezakezun jakiteko. Zer lekukuek ere garrantzian dakate interneten. Orduan, zuk ikusten badezu eraso bat, jakin dezazula, bete aukera dakazula, edo komentari hori sare sozialean salatzeko, erabiltzailea salatzeko, zu jasotzen badezu aukera dakazu pertsona blokeatzeko, isilarazteko, ez zu hori jasan behar. Edo baita ere, frogak gorde behar dituzu, gero erasoa denboran zehar jarraitzen badu eta oso fuerte baldin bada poliziaren aurrean salatzeko, horrelako gauzak. Eta hasi egin zara dagoeneko? Bai. Nun edo... Ez hori juten gara, beste zerbitzua bezala juten gara ikastetxetara eta elkarte desberdinetara horren inguruan hitz egitera. Eta orduan hori jendeak oraindik kontratatu dezake... Hori da, web orrialdean, maxonrisas.es web orrialdean, hor sartu daiteke eta ikusi dezake ze aukera dituen, bai euskeraz edo gazteleraz, kurtso horiek kontratatzeko, edo norbaitera hitzaldi bat ematera juteko, edo... Ingelesez ere aritzen zinen? Ingelesez ere, bai. Inglesez gehiago egiten dugu ikastetxetan, baina egin dezakegu ere, baina hemen inglesez horrela ikastetxetaz kanpo zaila da zeuzera ateratzea. Baina baita ere aukera hor dago. Eta hori arrisku asko daudelako azkenean sare sozialetan, ez? Askotan komentatu. Bai, jendea arraroa dago leku guztietan. Orduan jendea asko ere aspertu egiten da, eta baita ere jendea gaiztua da batzutan, eta orduan ezin da besteekin sartzen. Interneten, sare sozialetan, Twitterren adibidez, askotan norbait ez esaten du, eta batean jende pila bat beren kontra hasten da. Orain dela 6 hilabeten ikusten gauza bat, neska batek nutrizionista zen neska batek esan zuela bere aurrari ziola kolakaua ematen da gaietak, eta garbantzoak ematen zizkiola ego saltzeko, garbantzo egosiak, eta mundu guztia ze, amatxarra zara, zerbitzu sozialak dituko ditugu, zer, eta kristona. Bai, azkenean oso erraza delako ez ordenagailuaren atzetik, Hori da. Eta jendeak ez duela ulertzen, jendeak uste du, internet anonimoa dela, eta ez da egia, beti jakin daiteke nork esan duen zer, eta uste du ere ez daudela konsekuentziarik. Zuk nahi dezun egin dezakezuna interneten, baina ez da egia. Zu mundu fizikoan ezin dezu inor iraindu, ezin dezu inor jo, mundu digitalian ez da ere. Ezin dezu iraindu, ezin dezu mehatxatu, ezin dezu horrelako ekintzak egin.
Bai, adierazpen librea bai eta gauzak salatu daitezke, Hori baina da. beste gauza bat da, ez? Hori da, gauza bat zure iritzia adieraztea, beste gauza bat da esatea ez tontua zara, edo akatu egingo zaitut, ez duzu bizi behar, horrelako gauza asko esaten dira interneten. Edo zure argazkia guztietan publikatzea tontuan nahi hitzarekin, edo esadiarekin, edo hori pasatzea WhatsAppetan, horrelako gauzak ere egiten dira. Eta aipatu egin duzu helduek jasaten dutela hori jazarpena ere, baina azkenean adin txikikoek dira horiek ahulenak, ez? Hori da. Baina eraso mota antzekoa jasatzen dituzte, eta jasaten daukaten sufrimendua ere antzekoa da, baina hori aurra zarenean edo gaztea zarenean ez dituzu olako baliabideak gauza horiei aurre egiteko. Heldua zarenean baliabide gehiago dituzu, baina horrek ez du esan nahi, heldua zarenean ez duela garrantzia handirik ere jasaten dezuna. Ze egunero jasotzen badituzu mezuak, 30 mezu esan ezakatuko zaitut edo ez duzu zertarako balio eta gero juten zara Facebooken eta mezuak edo dituzu Facebooken eta WhatsAppen bidez mezuak eta Twitterren eta leku guztietan azkenean barotu egiten zara. Bai, eta ez dut garrantziarik kentzen, baina esan dut ze adibidez sortzen dira lehen aipatutako pertsonaiak sarreran, azkenean agian heldu batek esan dezakela, hau gezurra da eta... Ja, hori da, baina aurrak ere beti dira vulnerableagoak eta inozenteagoak, orduan gauzak sinesten dute errezago. Eta zeri buruz ari gara? Adibidez, badago hain reto bat WhatsAppen, hain dela hilabete batzuk, deitzen dela Momo. Orduan, zer da reto hori zer egin behar da, telefono zenbaki bat dago, Japonian dagoen pertsona bat telefono zenbakia, eta suposatzen da, telefono zenbaki horrekin hitz egiterakoan, pertsonai hori dela pertsona sobrenaturala edo horrelako izaki bat, eta zure guztiko informazioa dakiela, eta predikzioak egiten dituela zure futurari buruz, eta maldizioa gotatzeko gaitasuna daukala. Orduan, retoa da, zuk deitzen diozun edo hitz egiten zunarekin beldurtu gabe. Orduan, gazte asko egiten dutena da, telefono zenbaki hori kontaktuetan jarri, eta kontaktuan jartzerakoan, agertzen argazki bat beldurra ematen duena dela Tokion egon zen erakusaldia baten, pertsonai batena, emakume txoria edo horrelako zer deitzen zena. Kala aurpegia hola luzatuta, begiak handiak, eta pixka beldurgarria dela. Orduan, hori egiterako gazte asko edo aurra asko beldurtzen dira eta hasten dira hitz egiten, eta bezuak bidaltzen, eta Momok erantzuten du gauza beldurgarriak esaten, edo irudi beldurgarriak bidaltzen, edo bideo beldurgarriak bidaltzen. Orduan, zer gertatzen da horrekin, hasiera batean broma bat zena, zeo zer arriskutsuan bihurtu baitekela, ze guk badakigu ez ezagunekin ez degula hitz egin behar. Orduan, gazte asko hasten direnean, horrelako pertsonai batekin hitz egiten, pertsonai horrek ere informazioa pribatua eskatzen du. Eta gazteek ematen dute baien informazio pribatua. Telefono zenbaki hori ere aldatu daiteke, eta beste pertsona batek inguruan dauden pertsonak bere telefono zenbakia jarri dezakete jendeak berari bezuak bidaltzeko. Torrean beraiekin hitz egiten hasteko, edo agian pertsona hori burutik jota dago eta saietuko da zu gaizki sentiarazten, edo zuk zure buruaren kontra zer egiten, min fisikoa, horrelako gauzak egiten. Orduan guk beti badakigu ez ezagunekin ez degula hitz egin behar, ez diegula informazio pertsonala eman behar, baina beti gauza berriak sortzen dira eta guk azkenean egiten dugu, eta gazteak batez ere. Ze berez, WhatsApp erabiltzeko 16 urte izan behar ditugu. Orduan, 16 urtetik bera ezin da erabili, baina gazte asko eta aurra asko badira WhatsApp daukatenak. Eta orduan, gurasoak jakin behar dute adin muga hor dagoela zergatik, arriskutsua delako. Bai, azkenan kontziente izan behar direlako, hori ez, bereizteko, hau ez da, azkenean atzean dagoena da pertsona erreal bat eta ez dakit nor den. Eta gainea, orain ere, Momorekin gertatu dena da, aplikazio desberdinak agertu direla, interneten. Orduan, zuk aplikazio hori gestien badezu edozein lekutik, jende askok sortzen ditu aplikazio horiek besteen telefonoak infektatzeko. Orduan, zuk gestien dezu aplikazioa pentsatzen Momorekin hitz egin dezula eta egin dezula da virus bat sartu zure telefonoan. Eta virusarekin, telefonoko informazio guztia,
gaizkien gana juten da, edo zure argazkiak, edo txartel zenbakiak, kreditu txartel zenbakia, edo korronteak, edo horrelako gauzak. Eta baita ere, horretaz gain, zure kontaktuak edo beste informazioa ere. Eta gainera, aipatu zenuen beste saio batetan, ezin dezakegula jakin infektatuta dagoela, ez, telefono bat? Telefono bat, antibirusa ez badakagu, ezin da jakin. Antibirusa baldin badakagu, 196ko aukera ditugu jakiteko. Osa, antibirusak ez dituzte egunekoenak virusak bilatzen, baizik ere 175. Virus berriak ez dituzte harrapatzen oraindikan, ze norbaitek harrapatu behar ditu, sinadura elektroniko digital horiek igo behar ditu datu basetara, eta jeisterakoan, orduan ja, jakin daiteke telefono infektatua dagoen edo ez. Baina antibirusa ez badakagu, fijo ez dakigula telefono infektatua dagoen edo. Horregatik beti, akonsejatzen da, antibirus bat izatea. Berdin du doainik dagoen dena edo ordaintzen. Funtzio bera da. Baina beti, denda ofizialetatik jetxita izan behar da. Eta Momoren kasura bueltatuz, Japonian hasi zen, baina orain mundu osoko fenomenoa da. Berez, oinarrizkoa edo lehenengo telefono zenbakia 80 batekin hasten zela, uste dut. Eta hori da Japonen zenbakia. Baina badira beste batzuk sortu direla beste zenbaki batekin. Orduan, nahiz eta Japonen izan, mundu guztitik idatzi daiteke, alde batetik mundu guztitik idatzi daiteke, baina beste alde batetik ere norbaitek bere telefonaren esan dugun bezala jarri dezake besteak berari ere idazteko. Birala bihurtu da. Hori da, bai. Eta ona adibidez ailegatu egin da? Bai, nik jendea ezagutzen dut, gurasoak zan jate, nera horrari da, saiatu da Momorekin hitz egiten, edo saiatu da aplikazio bat jeisten Momorena. Gauza da, Momoren aplikazioak ez direla existitzen. Berezkoa zen WhatsApp telefono zenbaki bat. Beste guztia sortu egin da horren inguruan, baina beste proposito batekin. Ez horrekin. Berez ez dakigu zergatik sortu zen Momo. Inorrek ez dakik zergatik sortu zen Momo. Agian broma bat zen, edo agian norbait .j dago, edo agian artelan bat da, edo ez dakigu zer den. Baina beste aplikazioak hori ja, bere helburua da, telefona infektatzea, informazioa bilatzea, eta zabaltzea aldik eta gehiago. Baina beti telefono berbera da. Telefono zenbaki berdina da, edo aldatu daiteke. Eske berez oinarrizkoa bat zen, baina esan duan bezala, nik nire telefonoa zenbakia jarri dezaket ere, eta jendea niri deitu. Orduan, beti zenbaki berdina ikusten dugu, baina beste pertsona ezberdinak egon daitezke atzean. Telefono zenbaki lehenengoa telefono bat zen, baina orain beste telefono bat izan daiteke ere. Zuk ez bazanekien zein zen oinarrizko telefono zenbakia, zuk ez dakizu oraingo telefonoa berdina den edo ez. Orduan aukera dago beste telefono bat izatea ere. Bale. Eta ez da pertsonai bakarra, orain Olivia izeneko beste bat ere sortu egin da. Hori beste gauza bat, hori da Inglaterran hasi den gauza bat, dela moda antzeko bat edo ez dakit nola deitu. Batez ere, gaztei zuzenduta dagoena. Norbaitek bidaltzen dio mezu bat gazte bati edo beste pertsona bati esaten dio. Hau da nire telefono zenbaki berria, mesedez, zure kontaktuetan jarri. Eta besteak erantzuten du, baina zein zara, ez da bere telefono zenbakia ez daki. Ni Olivia naiz, esaten du, Olivia edo beste izen bat, behin Inglaterran Olivia zen. Eta orduan, esaten du, ze Olivia ez dakiz, eta 2 minutu barru edo mora gutxitan, hasierako Olivia izeneko horrek bidaltzen dizkio porno web orrialdeak WhatsAppez besteari. Orduan aurrak hasten dira klikatzen eta ikusten dituzte porno pelikulak edo argazkiak horrelako gauzak. Eta hori nola detektatzen du, nola aurkitzen ditu zenbakiak? Hori modu desberdina daude. Aukera dago, gauza horiek gertatzerakoan bi gauza asko gertatu daitezke. Alde batetik izan daiteke, zuk badakizu zure telefono zenbaki ez dezula eman behar, baina beti dagoenean konkursoren bat edo ofertaren bat edo, Mercadonako kupoia ez dakiz eta zure telefono zenbakia sartzen duzu. Zuk hori egiten dezunean, zure telefono zenbakia base datu handi batera juten da,
edo desmainitela juten da, eta datu base horiek saldu egiten dira. Orduan, badago jendeak horiek erosten dituela telefono zenbaki pila batekin. Orduan, horrekin, aukera dago, telefono mezuak bidaltzea. Berdina emailarekin eta beste datuekin. Horregatik ez da komendatzen inoiz, beti zure informazio pribatua ematea. Nahiz eta iPhone bat sosketatzen duten, ez dakin honun, edo berdin dio, zuk ez zuzu telefono zenbakia eman behar, ez parte hartzeko, ez ezertarako, baina jendeak egiten du. Gero baita ere, aukera dago ere, norbaitek pertsona horiek ezagunak izatea. Orduan ezagunak besteen telefonoetara, beste telefono bat erosten dugu, beste tarjeta batekin edo auskalo, orduan hasten da bidaltzen bere ezagunei horrelako mezua. Orduan, gauza modu ezberdinetaren gertatu daiteke. Orduan, zer da egin behar duguna? Lehenengo komendatzen dena da, 16 urte baino gehiago dituztenek WhatsApp ez erabiltzea. Zaila da, 13 urtekin WhatsApp izan duen haur bati esatea ezin dezula erabili. Orduan hori gertatzen bada, gurasoak adi egon behar dira, ikusteko bere seme-alabak horrelako mezuak jaso dituzten edo ez. Eta adi nola, sartzen, ikusten, eragutzen azu zure WhatsAppa, noizean behin eta ikusten. Hor daude gauza asko, badira, gomendio asko ematen dena, familiei asko esaten diegu, adibidez, zuk erosten badiezu smartphone bat, zure aurrei, smartphonea norena da, gurasoena. Orduan, gurasoek esan dezakete, smartphonea nerea da, nik utze egite dizuz erabiltzen, orduan nik sartu naitekezuk 16 urte izan arte. Edo 14 urte, 15 urte, familia bakoitzak mundu bat da, familia bakoitzak ikusiko du ze adinarekin. Baina hori ere egin daiteke. Ni telefonoa sartuko naiz, telefonoa nerea delako. Eta gainea ezin dezu erabili horrelako aplikazioa hendik gazteegia zarelako. Baina erabiltzen badu, gutxienez konturatuta egotea pixka bat. Eta zuk ikusi duzunagatik badaude aurra asko hori adin txikikoak diren? Nik ikusi ditu 8 urteko aurrak, 10 urteko aurrak eta hortik ora, smartphonearekin, telefono zenbakiekin, zer gertatzen da? Guraso askok alde batetik nahi dute bere aurrei eskaini beraiek izan zutena. Orduan saiatzen dira guztiak hori intentzio onarekin, baina gauza horiek arriskutsuak dira. Eta gero beste alde batetik gertatzen dela da presio soziala. Gelakide guztiek badakate WhatsAppa eta nik ez daukat, orduan zer egingo dut, lagun gabe dituko naiz, orduan mundu guztiak dakanez, zaila da gurasoentzako esatea aurrari ezetz. Orduan hor ere hasten dira erabiltzen, baina egin behar dutena edo gomendatzen dena da, gelakide guztien gurasoak adostea adin bat eta adin horrekin hastea smartphoneak edo WhatsAppa errolako teknologia eskaintzen. Orokorrean teknologia berrietan, ez? Hemen ere hitz egin dugu Instagramari buruz, Facebook... Berez smartphonea da, smartphonea gabe zailagoa da erabiltzea horrelako. Ordenagailutik erabili daiteke, Instagram erabili daiteke, Facebook, Twitter, baina erabiltzen dena gehien bat da smartphoneetan. Eta batez ere smartphoneak eramangarriak direnez ez? Hori da, etxean dagoenean beti ere etxeko ordenagailua gomendatzen da egotea egon gelan edo leku komun batean gurasoak ere kontrolatzeko aurrak gaizki sentitzen diren edo zer egiten ari diren. Baina esan dezun bezala, eramangarriak dira telefonoak, orduan edozein lekutan egon daitezke bidaltzen, argazkiak ateratzen, argazkiak bidaltzen. Ze aurrek askotan ez dute gaizki egin nahi, bere argazkiak hartzen dituzte, bestek egiten dutelako, baina ez dira konturatzen, zure argazki bat ateratzen zunean, etxean, erakusten ari zarela nun bizi zaren, nolakoa diren ateak, nolakoa diren alarma, nun dagoen alarma, leihoak, eta informazio asko ematen dezula. Eta horrek ere arrisku asko ditu. Oraindik ez dutela jakintza hori, ez? Claro, gazteegia direlako horrelako gauzak erabiltzeko. Eta gainera, agian gertatu daiteke batek ez duela, baina gelakide batek bai, eta gero patioan edo arratsaldean egoten baldin badira, ere ailegatu daitezkela. Erabili daitezkela, bestek ere erabili dezaketela hori edo ikusi, baina baita ere komendatzen dena da, aurrek baldin badakete smartphonea, orduan pakto familiar bat edo kontratu familiar bat edo horrelako gauza bat egin ezartzeko ze ordutegietan aukera dagoen erabiltzeko edo ez.
Ba, bitu, badakazu, eukiko duzu, baina bakarrik, bitu, arratsaldeko 6-etatik 8 arte, edo bakarrik asteburuetan, edo bakarrik ez daki noiz, hori ere egitea komeni da. Hori smartphonei dagokienez eta tabletak? Tabletak antzekoa, tabletak komentatzen da ez izatea bakarrik aurrena guztienak izatea. Osea, tableta ez diozu opaituko, naiz eta zuk erosi aurrarentzako, ez diozu esango zuria da, bizikera bitu, erosi dugu hau guztiontzako. Orduan, hori horrela hartzen badu aurrak, errezagoa da, gurasoak ere erabiltzea tableta eta kontrolatzea zeo zer arraroa ikusten badute edo ez. Horregatik komentatzen da beti tabletak guztientzako izatea. Tabletek ez dutelako telefono zenbakirik, baina... Eta bakarrik erabili daitezke, bueno, bakarrik ez, baina gehienak erabili daitezke bakarrik wifia dagoenean, etxean, eta pixka eta handiagoa dira, ezin dira hain errez ikustatu daitezke, baina ez hain errez, eta guztiek erabiltzen badute, errezagoa delako kontrolatzea. Txikiak direnean, gazteak direnean, 16-17 urterekin, edo 15 urterekin, hor ja, gauza desberdina da, orduan familia bakoitzak ikusi behar du nola egin behar duen, baina nik zaiten dut txikiak direnean. Gainera, badaukatela ere gauza honak, ez dakit, hezkuntzarako aplikazioak edo... Teknologia berriak oso positiboak dira ondo erabiltzen badira. Eta ondo erabiltzeko, adina zehaztu behar da, denborak zehaztu behar dira, ezin diozu haur bati telefono bat, tablet bat eman eta 8 ordu egunero erabiltzen utzi. Haurrak gauza desberdinak egin behar ditu, kalera joan behar da lagunekin jolastea, kirola egin behar du, ikasi behar du, ardurak ditu ere, etxean gauzak egin behar ditu, orduan beti denborak ezarri behar dira, eta beti zuk zeo-zer oparitzen dezunean, edo erosten dezunean, ere formakuntza txiki batekin joan behar da. Zuk erakutsi behar diozu gaurrari edo gazteari nola erabili modu egoki batean, zuk ez badiozu esaten antibirusa jarri behar duela, aurrak ezak eta birusa jarriko zaio, baina fijo. Eta zuk esaten ez badiozu esartzen denbora muga bat, egongo da denbora pila bat jolasten edo ibiltzen tabletarekin. Baina ja hasten bada txikitatik ikusten teknologia erabiltzeko denbora bat dagoela eta leku bat dagoela, horrek ere lagunduko dio, handitzen denean ez egotea denbora guztian horrekin jolasten. Eta gero, askotan erabiltzen dira pelikulak edo seriak ikusteko eta ere eduki horiek ikusteko badaude doako aukera asko arriskutsuak direnak, ez? Bai, gauza da, zuk online pelikulak eta telebistazioak ikusteko orrialde asko dituzu, doainik direnak. Baina orrialde horiek dira zibergaizkien helburuak, ze orrialde horietatik jende asko pasatzen da. Orduan, zer egiten dute, askotan web orrialdeak infektatu egiten dituzte, bai anuntzioekin, edo igotzen dituzten pelikulak infektatu dituzte. Eta zuk adibidez, igual, ikusten dituzu online, eta anuntzioak daude infektatuak, eta infektatu egiten zara, edo igual jeiste egiten dituzu pelikulak edo telebista saioak, eta horren infektatu egiten zara, edo igual jeiste dituzu subtitulak, eta subtitulak dira infektatu bat dagoena, ze baita ere hori gertatzen da. Orduan, horren inguruan, gomendatzen dena da, streaming zerbitzuak erabiltzea. Netflix, HBO, Movistar, badaude gauza asko erabiltzeko. Ordaintzen duzu hilabetean 8 euro marre ez dela diru asko. Eta orduan zu gauzak ikusten dituzu kalitate honean, eta anuntzio gabe eta arrisku gabe. Hori da gomendatzen dena. Hori bestelaz, beste batetan hitz egin dezakegu horri buruz. Oso interesgarria beti bezala. Eta informazio gehiagorako jo dezakegu zure... Bai, maxsonrisas.es web orrialdera, eta hor dago informazio pila bat, bai ziberjazarpenaren inguruan, bai giza sareak edo sare sozialak nola babesteko, edo paktu familiarrak, edo gurasoentzako aurrak nola ezi, edo ze irizpide jarraitu, edo hori ere badago hor. Eta nahi izanez gero ere hitzaldiak edo... Hitzaldiak, entor baitezke, joan gaitezke, baita ere juten gara familiaekin hitz egitera, badira familia batzu hitzen digutela. Aizu, Julen, etorri zaitezke, ez dakigu gure semeari edo alabari smartphonea erosi behar digun edo ez, eta zurekin hitz egin nahiko genuke. Oban, joten naiz ordu bete, ordu erdi edo, eta hitz egiten dute familiekin, eta ikusteko ez aukera dagoen, kontrol parentalak jarri daitezken edo ez, ze aplikazio motak aukera dago jartzeko, lako gauza. Eskerrik asko informazio guztiagatik, eta hurrengora arte. Venga, gero arte.